gaur aurkeztu dugu Iruñean zutxien itsasoa ekimena. Ekimena Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartatik sustatzen ari gara, baina helburua da kartatik haragoko eragile sozial eta sindikaletara heltzea. Eztabaidatzeko zenolako trantzizio ekosoziala proposatzen dugun Euskal Herriko gizarte mugimenduetatik. Proposamena kartako kide den Euskal Gune Ekosozialista eragileak egin zion koordinazioari eta Asamblea Nazionalean onartu zen. Ba, ikusten genuelako bere momentuan karta sortu zela eraldaketa soziala eta burujabetza sustatzeko Euskal Herrian pues greba orokorren ziklo baten ondoren, eta orain ikusten genuen pues bizi dugun krisian hizkuntzaren aurrean Euskal Herriko gizarte mugimenduak badaukagula zer esan, borrokan ari garela zu txiki askotan eta proposamenak baditugula, baina bihurtu behar ditugula itsaso. Trantzizio hori eraldaketa sozialaren norabidean bideratzeko itsaso. Eta orduan esan genuen, bueno, lehenengo urrats bat izan daiteke elkartzea eta esatea. Trantzizioko soziala hitz egiten dugunean, zeri buruz hitz egiten ari gara? Mugimendu feministatik, pentsionisten mugimendutik, zerbitzu publikoen defentsan ari direnetatik, sindikatuetatik, zeri buruz hitz egiten ari gara? Horretarako bloke eta ardatz batzuk proposatu ditugu, oinarri bat izateko eztabaidarako, eta esan bezala, pues, egun horretan goizean egingo dugu eztabaida pizkat teoriko edo filosofikoago bat, baina helburua ekintza komunari buruz hitz egitea da, eta orduan arratzaldeko satia batez ere ekintza komunaren inguruan eztabaidatzeko erabiliko dugu. Hori ezin da egun batean adostu eta ondoren ikusi beharko da ze bide egiten duen, baina behintzat lehenengo toma de kontakto bat, pues, agenda konpartitzeko, ikusteko nola elkar elikatu dezakegun, behar dugun zerbait orokorragoa, bueno, nola harremantzen garen eragile ezberdinon artean, abia puntu bat jartzeko. Orduan hori da irailaren 30ean garaionen egingo duguna.